Caranta mirando a tu y la corte de la y después
festa izugarria egiten zuten, eta ez musika eta dantzarik bat. Eta zara jokotik. Denboraren makinak asko bidaiatu eta gero, norateia lanean hasi ziren. Ondoren luna arotzen zuten. Lehen artean bildutakoari argazkiak ateratzen zizkien. Bukatzeko lurra gaiatik pasatu, zana txikia lortzeko. Guztioni esker gure arrozuak norakoa ziren jakin dugu eskerrik asko